Teknologia guztia prest dagoala ja, hasiera emongo deutzagu musika eskolako aprileko artezkaritza batzordeari. Lehenengo puntue, gai zerrendan, 2023ko otsailaren 15ean izandako batzarraren akta onesteko proposamena, ezer ez balego, onartutzat emongo genduke, onartuta, ez dago ezer. Urrengo puntu bigarrena izango litzateke 2,5%ko soldata igoeraren proposamena. Deialdiagaz batera joan jatzue txostena, eta hortan agertzen da moduan, erabaki proposamena izango zen langileen ordainsariak 2,5% igotzea 2022ko abenduaren 31an indarrean daudenen aldean, 2023ko urtarrilan batetik aurrerako ondorioekaz. Bigarrena, lanpostuen zerrenda aldaketa onartzea, aipatutako erabaki aplikatu ahal izateko. Hirugarrena, lehendakariari ahalmena ematea erabakiak betearazteko, eta laugarrena, erabaki hau publikatzea. Beraz, honen inguruan zer ez balego, bozkaketara pasatuko ginateke. Beraz, aldeko botuak, Eusko Alderdi Jeltzale, Elkarrekin, aho batez. El 2,5. Aho batez onartuta. Urrengo puntu izango litzateke, Getxoko udalari igotzea kontu orokorrean sartezteko Andres Isasi Musika Eskolako 2022ko urteroko kontue. Honetan txosten guztia joan jatzue, liburuzka potolotzue joan jatzue, eta horretan agertzen dena da Andres Isasi Musika Eskolako urteko kontabilitatea, eta norma foralak agintzen dauen moduan, kontu emotea, eta udaletxera pasatzea udaletxean landu daiten. Beraz, ez dakit honen inguruan ezer esateri daukazuen, ez dago, orduan bozkaketara pasatuko gara. Aldeko botuak, Eusko Alderdi Jeltzale eta Alderdi Sozialista, kontrakorik, ez dago, abstentziorik, EH Bildu, Alderdi Popularra eta Elkarrekin Podemos. Beraz, onartuta geratzen da eta udaletxera doa txostena. Urrengo puntua, laugarrena zuzendariaren 3 hileko txostena bete beharrak ordaintzeko legezko epeen betearaztapena buruz, 2023ko lehenengo 3 hilabetea. Eta, txostenan jaso dozuen moduan, txostenak ondorioztatzen dauena da, ordainketen 100% lege epeen barruan egindala, epe barruan ordaindutako fakturen 100% erregistro dataren ondorengo 30 eguneko epearen barruan onartu zirela, eta Andres Isasi Musika Eskolaren ordaintzeko batazbesteko aldia, aztertutako aldian 10,49 egunekoa, 4,01 egunekoa, 6,25 egunekoa izan dela, urtarrila, otsaila eta martxoan urrenez urren. Eta 2023ko lehen 3 hileko ordaintzeko batazbesteko aldi globala 6,91 egunekoa izan da. Beraz, 30 egun baino gitxiago beti. Ez badago ezer esaterik, gai hau landutzat joko genduke. Eta presidente Andrearen informazio puntura joango ginateke, kursoko azkenengo 3 hileko honetan programazioaren barri emotea izango litzateke. Deialdiagaz batera jaso dozue programazioa, eta ikusten dozuen moduan, publiko zabalerako programazioa daukagu, baita musika eskolako ikaslek egingo da bezan audizioak, kurso amaierako audizio guztiak disfrutatu ahal izango doguz, eta baita ikasleentzako programazio gehigarriak, euren prozesu pedagogikoan lagungarri ukiko daben hainbat ekintza. Honetan, adibidez, aipagarria izango litzateke, Santurtzi Getxo Leioa eta Bilbo Kalkarregaz egingo daben topaketa, klarinete topaketa, hainbat horrek aitatutako eskoletako umeak, ikasleak eukiko doguz alkarlanean, eta baita Gijoneko orkestagakaz egingo dan elkartrukea.
aurreko urtean geu joan ginen Gijonera, eta oraingokoak Gijonekoak datoz geurera harremanak sendotzen eta elkarren artean ikasteko gehiago. Bale, ez badago honen inguruan ez ere esaterik, akabuko puntura joango ginateke, galde eskeak, ez dugu esebe jaso, ez dakit olan bapatekorik daukagun edo. Ez dago, beraz, legealdiko akabuko batzordea amaitutzat emongo genduke. Eskerrik asko. Agur.